Tutorial honetan, Euskadiko klima motak aztertuko ditugu. Euskal Herria. Euskal Herriak ez du oso azalera handia, 29.000 kilometro karratu. Besterik ez, baina hala ere, klima mota bat baino gehiagoren ezaugarri nagusiak aurki daitezke. Klima ozeanikorenak, uren banalerroaren iparraldean, Gorbeiaz, Korriaralar. Trantsizio klimarenak, bigarrenak, eta azkenik klima mediterraneoarenak, Ebroko sakonunean. Orain, klimaren faktore orokorrak aztertuko ditugu. Euskadiko klimari eragiten dioten faktoreak Iberiar penintsulari eragiten dioten berberak dira, latitudea eta ezaugarri geografikoak, erleibea berreziki. Latitudez, Euskadi gune epelean kokatuta dago eta golkoko itsaslasterrak ez ezik, gune tropikaletik eta polarretik datozen airemazek eragiten diote. Kantauri itsasoa berotu egiten da udan, bere urak gutxi mugitzen baitira. Horrela, Galiziako azaleko urak 18 gradu zentigradotan daude, gutxi gora bera, eta Euskal Herrikoak berriz 22 edo 23 gradu zentigradutara heltzen dira. Fenomeno honek lurruntzea aragotzen du, eta horren ondorioz, udaldean euri zaparra den arriskua izaten da itsas-ertzean. Euskal Herriko erliebeak edo Euskadiko erliebeak mendebaldetik ekialderako orientazioa dela eta argi eta garbi baldintzatzen du klima moten kokapena. Orientazio horrek mendebaldeko haizeen sarrera errazten du. Airemazek mendi heziak perpendikularki erasortzen dituztenean berriz, aireak haizealdeko isurialdetik gora egin, gero hoztu eta prezipitazioak ekartzen dituzten hodeiak sortzen dira. Kontrako isurialdean, hau da, haizebearen aldean, alderantzizkoa gertatzen da. Aireak berantz egiten duelarik, temperatura igo eta lehortasuna areagotzen da. Batzutan, sarritan ez bada ere, haizea hegoaldetik sartzen da eta iparraldeko isurialdeetan gertatzen da foen fenomenoa. Horren ondorioz, uren banalerroaren iparraldean ez da batere prezipitaziorik izaten. Eta haize epela eta oso lehorra izaten da. Bilbo eta Donostia izan ohi dira horrelakoetan estatuko temperaturarik beroenak dituzten hiriburuak. Erliebeak sortzen du iparraldeko prezipitazioen eta hegoaldekoen arteko aldea. Prezipitazio banaketa oso desorekatua da orokorrean, iparraldearen eta hegoaldearen arteko kontraste handiekin. Orain, Euskal Herriko edo Euskadiko klima mota bakoitza azalduko dugu. Klima ozeanikoa dugu lehenengoz. Klima ozeanikoaren eraginpean daude Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako iparraldeko haranak. Ezaugarri nagusiak prezipitazioen ugaritasuna, urteko 1100 milimetrotik gorakoak, eta temperatura bitarte txikia dira, 12 gradu zentigrado baino gutxiagokoa. Ozeano Atlantikoak udak freskatuz eta neguak lehunduz eragin handia du lurraldeotan. Aipatzeko doa da hodeien ugaritasuna, eguzkialdiak eta neguko izotzak murrizten baititu. Neguak epelak izaten dira. 3 hilabetez bakarrik izaten dira 10 gradu zentigradotik berako temperaturak. Udak ere azkileunak izaten dira, 20 gradu zentigradura doi iristen diren batez besteko temperaturekin. Baina, udak freskoak izan arren, bero handiko aldimotzak ere izan daitezke, 35 gradu zentigraduko maksimoekin. Udazkenean, berriz, maiz izaten dira hego haizeko egunak. Horrelakoetan, temperaturak igo egiten dira eta foen efektuak egoera hori areago dezake gainera. Prezipitazioi dagokienez, 2 mota dira nagusiak. Erliebearen ondorio diren prezipitazio orografikoak, airemazak haizealdeko maldetan gora egiten dutenetakoak, fronte polarrari dagozkionak. Oro har, urteko prezipitazioak 1100 milimetrokoak izaten dira gutxienez, eta 2000 milimetrotik gora iriz daitezke. Bigarrenik, trantsizio klima dugu.
Trantsizio klima eremu ozeanikoaren eta Mediterraneoaren artean izaten dena da. Uren banalerroak mugatzen du iparraldetik eta Araba ia osoan du eragina. Erlibea dela eta, prezipitazioak pizkanaka gutxitzen dira. Ekialdetik mendebalderako norabidean kokaturiko mendikate zaiaren eraginez. Batez besteko garaiera altua duten arroek edo kubetek bereizten dituztenak. Klima honen barruan bi aldaera bereiziko ditugu. Lehenik, trantsizio klima azpiozeanikoa, arbako lautadan. Eguraldia ozeanikoa da oro har, baina prezipitazio gutxiagorekin, foen efektua dela eta. Hala ere, prezipitazioak 700 milimetrotik gorakoak izaten dira, Gasteizen adibidez. Neguak hotzak izaten dira, 6 hilabetez batez besteko temperatura 10 gradu zentigradutik berakoa izaten da, eta urtarrilean 5 gradu zentigradutik berakoa. Udak, aldiz, freskoak izaten dira, 20 gradu zentigradutik igotzen ez diren batez besteko temperaturekin, Gasteizen esate baterako. Temperatura hauek nahiko lotuta daude altitudearekin. Klima mota hau batez besteko garaiera altuei baitakokie, 500 milimetrotan, barkatu gutxi gora bera. Bigarrenik, trantsizio klima azpimediterraneoa aztertuko dugu, trantziziozko klima honen barnean. Trebiñuko arroan adibidez. Prezipitazioak urrixagoak dira eta ezaugarri mediterraneak dituen batean, esate baterako udale aurrak. Neguak luzeak izaten dira, baina udak beroxagoak. Prezipitazioei dagokienez, 450 milimetrotik gorakoak izaten dira urtean. Azkenik, klima mediterraneo kontinentala edo barrualdeko klima mediterranearra aztertuko dugu. Klima honek Arabako Errioxari eragiten dio. Temperatura bitarte zamarra du, 16-18 gradu zentigradu inguru. Eta prezipitazioak 600 milimetrotik berakoak izaten dira, lurralde hauek itsasoko eraginetik babesten dituen erlibea dela eta. Oro har, 400 milimetroren inguruan ibiltzen dira, zenbat eta hegoalderantz, orduan eta urriagoak izango dira prezipitazioak. Ezi bioklimatikoa osatzen duten erlibunitateak honako hauek dira, Loño mendilerroa eta Aguilar eta Kodez mendilerroak. Azpiklima honetan neguak luzeak izaten dira, 10 gradu zentigradotik berako 5 hilabeterekin. Udaz berriz bero zamarrak dira, 2 hilabetez batez besteko temperaturako, 22 gradu zentigradotik gora iristen baitira. Gainera, udak lehorrak izaten dira, 30 milimetro inguruko prezipitazioekin. Izan ere, udaberriko prezipitazioak dira ugarienak, beste urtaroekin alderatuta. Hemen, 1983ko Bilboko eta Bizkaiko uholdeen argazki batzuk ikus ditzakezue. Momentu larriak izan ziren Bizkaiko biztanleentzako. Amaitzeko grafiko esanguratsu batzuk eta klimograma ezberdin batzuk Euskadiko lurraldekoak uzten dizkizuet, erabilgarriak diren, agian zuek baliagarriak badira erabiltzeko. Espero dut interesgarria iruditzea tutorial hau. Eskerrik asko.